Eleizetan ganbera musikako kontzertuen edizio berri aurkezten dugu gaur. Herriko ermitak eta elizak eszenatoki izango dituena. Eleizetan Amorebieta Etxanon errotuta dagoen programa bat da, eta 2002tik etengabe ospatu da Eleizetan gure herriko ermita eta Eleizetan. Formatu honi esker, Zornotzarro kalitate handiko zuzeneko kontzertuez gozatu ahal izaten dugu iraileko asteburuetan. Gainera, kontzertu ziklo honen baitan, gure udalerriko hainbat ermita eta eliza bizitatzen ditugu. Monumentu ondarea guztiak. Badudeako San Miguel, Boroako San Pedro ermitak, Bernagoitiako San Miguel, hainbat herriko baseliza. Hitza emango diote Koldo Bilbauri, eta berak azalduko dutzue eskaintzen dugun programazioa. Bai, egun ondan hori. Hortengo programazio hori edokionez, Eleizetanen edizio berri hau musika eskaintza zabal batekin dator, estilo ezberdina eta askotarikoak jorratuko dituenak, jasa, barrokoa, errazioneteko musika, herri musika, antzinako musika, edo folka, besteak beste. Eta edizio berri hau larunbat honetan hasiko da, irailaren 9tik eta 24 arte bitartean egongo dalarik. Orain banan azalduko dutzu edaz eukingo duguzan ekintza diferentiak. Larunbata irailak 9, Andramari, Etxanoko Andramari elizan, Tarzuela, errezitala eukingo dugu, soprano, tenore eta pianoarekin. Zarzulako pieza historiko ezagunenak jorratuko dira bertan, eta lehenengo zatian euskal autore nagusi bi, Pablo Sorozabal eta Jesus Guridi omenduko duguz. Eta gero bigarren partean, parte eklektikoagoa izango da. Bertan taldekideak Miren Urbieta Vega, Beñat Egiarte eta Josep Buffon izango dira. Autobusoa doan, Gudari kaletik 7:30. Igandean Domekan, 10:00, Bernagoitiko San Miguel elizan izango da, eta Ana Carla Mazaren eskutik etorriko jaku. Ana Carla Maza biolontzelo jotzailea eta abeslaria kubatarra da, Latinoamerikako alegiazko bidaia bat egitera gonbidatuko gaituena, bera urtzaroko musika tradizionalak ikutuko ditularik, erritmo latinoak, pop melodiak, jazz harmonikoak, bossa nova, eta beste hainbat alor ikutuko dauz. Labanan jaio zan, eta bere familia osoa musikan murgilduta egon da. Autobusa doan baita Gudari kalean 6tatik aurrera. Datorren astean, larunbata zapatua irailak 16, Boroako San Pedro baselizan izango da, eta Apalosa Quartet laukotearen bidez eukingo dugu ekintza. Taldean Unai Zelaia, Juango Moion, Ana Agirre eta Agatea Milibia izango duguz, danak musikenen ikasiak eta gero bakotzak bere formazioa aukin dauelarik. Autobusa doan, Gudari kalean 7:30 aurrera. Domekan, igandean, irailak 17, Dudeako San Miguel elizan izango dugu, arratsaldeko 7tatik aurrera, eta oingoan erejeen alaba irakurketa musikatua gozatzeko aukera eukingo dugu. Fraile bat Horreagatik Durangorantza abiatzen da. Ara helduta, Beheramunean 12 erege erreko dituztela jakingo du, haien artean aur bat, erejeen alaba. Eta hau da Kristalesko bihotza narrazioaren abia puntua. Taldekideak Ainhoa Pineda, Maider López eta Ander Berrojalbiz izango dira. Eta egun honetan, erdiaroko musikak eta gure doinu herrikoiak herrikoiez osatzeko aukerea eukingo dugu. Autobusa doan, Gudari kalean, 6:30tik aurrera. Larunbata irailak 23, Etxanoko Andramarin, kutunez gozatzeko aukera eukingo dugu, Nerea Kinkozezen eskutik, abeslari eta musikagile honek euskal folklora oinarritutako eta alboko kulturekin zein mundu musikekin fusionatzeko aukera ekarriko duzku. Taldearen musikak antzinako eta oraingo soinuak uztartzen ditu. Eta taldekideak Nerea Zaparte, Tania Loza, Irene Gil, Jordi Arkusa, Pablo Bueno, Unai Olabarria, Charlie Santiago, Pablo Dávila eta Ingeru Torri izango dira. Eta autobusa doan, Gudari kalean, 7:30tik aurrera. Eta bukatzeko igandean irailak 24, Garaitondoko San Isidroko baselizan, Kuarteto Lauso laukotea ukingo dugu. Musikenetik hau epe bai, Andoni Merzeroren ikasleak diranak. Eta laukote honek 2022an hasi eban elkarrekin jotzea egaz. Eta hauek Galizia, Andaluzia, Nafarro eta Kataluniatik datoz. Taldekideak Pedro Budiño,
Irati Pagola Blanco eta Paula López Valls izango dira. Eta autobusa Udari kalean 6 herritatik aurrera.